Argiaren podcastak. Beharrezkoak ez diren gauza garestien multzoa da luxua. Aberastasun erakustaldia. Aberatsa zarela erakustea. Aberatsa izateaz harro egotea eta harrokeria hori indartuko duten gauzak egitea. Aberatsa izatea lotuta dago gero eta aberatsagoa izan nahi izatearekin. Aberatsa izateko edozer gauza egiten du jendeak eta hori ez da zilegi. Aberatsa izatea ez da zilegi eta aberatsa izan nahi izatea ere ez. Pirritx Porrotx eta Marimototxen aberatsa naiz kantak honela dio. Aberatsa naiz behin sortu nindutelako. Aberatsa naiz laguna zaitu dalako. Aberatsa naiz herri bat badudalako. Eta entenditzen dut jokoa eta metafora. Baina ez gara aberatsak. Oinarrizko eskubideak eta beharrak aseta izatearren ez gara aberatsak. Ez gara luxuzko bizitzen jabe. Beste batzuek lanik egin ez dezaten egiten dugu lan. Eta ez naiz pentsioak ordaintzeaz ari. Alokairuak ordaintzeaz ari naiz. Eta ez da bidezkoa. Eta gainera haserrenago gaur. Donostian pixu bat eduki eta urterik urte gazte prekarioei alokairua garestitu ahal izatea luxua da. Jartzen duzun prezioa jartzen duzula ere errentaririk faltako ez zaizula jakitea luxua da. Espekulatzailea izan eta loezinik ez izatea luxua da. Bueno, ez da luxua. Espekulazioa da. Eta espekulazioaren kontra bagaude, luxuaren kontra ere bagaude. Luxua da gaur mai honetan zuekin egotea. Aberasgarria ere bai. Baina alda ditzagun kontzeptuok, mesedez. Kristu bat bailitzan, asto badago eliztan. Antxe da bilatu, deboten garantza, eta beste bat dela ematen duantza. Baina haren otoitzak irudi burlantza, baten osterrik gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo denoi, ongi etorri, zer moduz? Ongi baita ere. Bueno, gaur ikusentzule edo ikusle meiteok gaur ekarri dugu betenera Elena Uriz. Eskerrik asko etortzeagatik. Ondo zaude? Oso ondo. Gu oso pozi gaude, Gu oso pozi gaude. Bai. Nola ez ba. Eta gaur zurekin hitz egingo dugu luxuari buruz, besteak beste. Nagusiki igual. Adibidez. Baina hori baino lehen, beti aurkezten ditu gure gonbidatuak beraien Wikipedia irakurrita, eta zuk ere badukazu Wikipedia. Ala diote. Wikipedia. Bale, Elena, zure Wikipediaren arabera, Elena Uriz, Iruñekoa, Nafarroa Garaikoa, 1944an jaioa. Zara, irakasle hoia. Hori gero, aizea. Ya está, ya joditu du. Irakasle hoia, abeslaria, dantzaria eta aktorea. Bai. Zarela jartzen du hemen. Bai. Vale, gero irakasle garatzen ditu pixkat puntuak. Irakasle bezala aipatzen du hezkuntza maila guztietako irakaslea izan zarela. Batean ezik. Ui, hemen jartzen du lehen hezkuntzatik unibertsitatera. Hori baina hasten duzu aurrezkuntza ez. Bale. Toma. 1976tik 2010era bitartean. Bai. Urte pile bat. Bai, urte pila bat. Pentsa, gu jaiota ez gaundenetik, gu kasi 10 urte Pentsatuak genituen. ere. Pentsatuak izan ere. Dantzari bezala ere esaten du Beki Siegelekin egiten duzula dantzan. Nor da hori? Hori da, Nueva Yorken jaio zen emakume bat, koreografa, eta bakarrik esperientzia bat daukat, baina oso esperientzia polita. Hori jartzen du, bai. Bueno, ez daki kontatu behar dudan. Bai, kontatu. Zu kontatu nahi duzun guztia, Gaur 3 orduko programa bada ere ongi egongo da. Izan zen Donostiako talde baten proiektua, A2 taldea,
bai. Izango da. Garbi Losada eta Bai. Vitoria. Eta hitz egin zuten koreografa horrekin, eta montatu zuten espektakuloari esan zioten, izen eman zioten, el baile de los años. Tartean, bildu gintuzten persona desberdin asko, bazegoen talde bat, 20 urte oraindik ez zituztenak, baina bazegoen eskato bat 9 urte eta zaharrena 18, adibidez. Gero, beste talde bat, ja, heldua zirena, 40 urte ingurukoak. Hoiek profesionalak, bai aktorak eta dantzariak ere. Eta gero, 9 aitona mona. Beitu. Bai. Ni oraindik izango nituen 76 urte edo, baina bazegoen bat, 80 baino gehiago zeukana. Eta aukeratu zuten musika oso desberdina ziren. Bazen Tchaikovsky, Mozart, edo Aretha Franklin, edo Juan Luis Guerra, edo oso esperientzia polita. Ke guai. Gero, Euskararen atal bat ere badaukazu, eta kontatzen du, hemen jartzen du, 2 semeren ama zela ikastolan sartzea erabaki zuen, haiei laguntzeko, eta Arturo Kampion euskaltegian euskara ikasten hasi zen 34 urterekin. Bai, egia da. Egi horrobila. Ordura arte... nire familian inork ez zuen euskariztik egiten. Igual nire amonak esaten zuen coge la mandarra, edo egun batean nire amak esan zidan moldagaitz, ari nintzenean kroketak egiten. Eta esaten nuen behian, nondik atera du emakumeanek hau? Esango ziotelako. Baina, bai. Wow. Bai. Eta gero aktore bezala ere kontatzen du probatzeko konbentzitu zintuen lagun bati esker hasi zinela eta arrezkero hainbat filmetan hartu duzula parte. Bueno, esan behar da 1984an Tasio pelikulan parte hartu nuela. Bai. Eta hori bai izan zela munduko kasualitaterik handiena. Nik ez nuen pentsatzen, nola pentsatu behar nuen, 3 seme baldin manituen etxetik kanpolan egiten manuen, eta etxekoa egiten manuen. Bai. Baina askotan esan dut, bizitzan niri ekarri didanan ikartu dudala. Eta izan zen kausalitate bat, Montxarmendarizari zela Tasoren amaren papera egiteko emakume bat bilatzen, ezin aurkituz, eta egun batean, bere kuñatu batek nire nahiari komentatu zion, eta nire nahiak esan omen zion. Pues mira, si quieres venir a mi casa, mi mujer, bueno, bizi naiz familiaren etxe batean, horrelau familia bizi garela, eta esan zion, pues mi mujer, mi hermana, mi otra hermana, están en esa edad que busca Moncho, si quieres decirle que venga, eta horrela. Eta horrela zizien. Horrela. Begira. Beitu, hemen adiez, gero badago egin dituzun lanen zerrenda bat, eta oso kurioso da, zedago, Tasio, 1984koa, bai. Eta gero ja, urrengo zinema lana, Wikipediaren arabera ja, 2010tik aurrera. Claro. Ni irakaslea izan naiz, eta hori izan da gehien gustatu zaidana, mundu honetan, irakaskuntza. Eta Tasiorena izan zen, pues, inpaz, hor momentu bat. Eta hori bukatu zenean, ni jarraitu nuen ikastola lan egiten, la Tasia esaten zidaten ikasle. Claro, irakaslei jartu zezken izan. Bai, ez zuten txarrena jarri. La Tasi. Bai, eta ja gero jubilatu arte jarraitu nuen ikastola lanean. Vale. Ba hori agertzen da, eta gero ja 2012an agertzen da Bodas de Sangre antzerkian parte hartu zen duela. Bai, asunto izan zen, 60 urterekin hartu nuela kontrato de relevo izenekoa. Bai. Orduan ikastolan egiten nuen, baina haiekin adostu nintzen ni lan egingo nuela. Urritik maiatza arte, astean egun bat. Niretzako, genial. Aste guztietan nituelako 6 egun jai. Claro. Eta kamioneta bat, eta zenarra jubilatua. Orduan, ibiltzen ginen hemendikara. Claro. Oso ondo.
Eta garai horretan, lagun batek, gaztolako lagun batek esan zidan, chica, no te gusta cantar? Y digo, sí, pero con esta voz aterciopelada ya me dirás tú. No, pero tienes oído, creo que ando bien, pero chica, apúntate. Eta sartu nintzen, atarrabian dagoen abesbatza batean. Atarrabia abesbatza izenekoa. Bertan, abeslari batek egiten zuen ere antzerkia. Eta montatu nahi zuten bodas de sangre. Eta proposatu zidan, Melena, yo creo que tú podías hacer el papel de la suegra en bodas de sangre. Pues bueno, pues probatuko dut. Han sartu nintzen eta jarraitzen du talde horretan. Begira. Eta talde horretan bazegoen kide bat, agencia de casting jarri zuena. Claro. Vale, eta hortik iritsi zinen beste leku batzuetara. Bera fitxatu gintuen horra bezbatzen eta antzerkian gebunden guztiak bere base datos horretan eta hortik. Osa, zure karreraren astapena beti da norbaitek esatea. Da gengo bazen hau, eta zuk. Bueno, Bai. Eta hasio egiteko nik esaten nuen, estás loco, pero ¿qué dices? Yo película, pero que no, pero dejadme, o sea. Eta azkenean begira nola bukatu duzu. Bai. Ba, hori dago, dantzaren alderdia eta horrelako pila bat, eta gero dago beste apartadotxo bat, Wikipedia bukatzeko, familia izena duena. Eta jartzen dizu. Senitartekoak ditu urizpi, aizpa feministak, antifrankistak eta errepublikazaleak. Bai. Eta aipatzen du zuretzat hauek, hau zela Berlinen bizi zen izeba zela zuretzat. Bai. Eta gerora jakin duzula eta... Ez que, bueno, ni miresten ditut bi izebaiek. Izan ziren hori Franco, bueno, errepublikanas lehenengo, maizuak. Batek zuzendu zuen magisteritza eskola Lleidan. Eta Lleidan duela demora askotik badu kalea. Bai, Bai. Eta horiek beka izan zuten, Suizan egon ziren, Italian ere, eta ekarri zuten Espainiara, pues nik ez dakiz Freinet, sistema, Montessori ez dakiria, bueno, berrikuntzan dira. Berrikuntzak. Bai. Eta berrikuntza impotentea ziren magisteritza eskolan, Lleidako magisteritza eskolan jarri zutenak, eta orduan horko apespikua, haiekin aserratu zela asko, eta adostu zen con las fuerzas vivas, eta orduan kanporatu zuten magisteritza eskolatik urte baterako, porque inducía a la promiscuidad, sí, porque le sacaba de excursión, porque prohibía los castigos corporales, porque les llevaba al campo, porque no sé qué. Eta horrek izan zuen errazio bat, un intelektual eta gente importantea sinatu zuen horren kontra, baina urte bat egon zen hortik kanpo. Honena, Gero Errepublika garaian, claro, pues hor izan ziren, uste UGT-en militanteak izan zirela, bat eskondu zen horko UGT-ko bueno, nagusi batekin, Antonio Sese, gero hila izan zela, tiroteatua, eta ibili ziren, pues, Errepublikaren alde lan egiten, baina gero ieslariak. Eta Frantzira iritsi zirenean, hor laguntza ematen zieten refugiatu guziei, baina gero Frantzian el gobierno de Vichy eta nolabaiteko adostasun batera iritsi ziren naziekin, eta kanporatu zituzten Frantziatik ere. Azkenean bukatu zuten ekialdeko Alemanian, baina izan ziren hor ere sortzaileak en el Movimiento Internacional de Mujeres, eta, bueno... Joder, bai, referente batzu. Ez zirela edonor esango dugu, osea... Ez. Ke guai. Ze ona. Kompromiso handikoak. Ba, zure Wikipediarekin ikasi zuri buruzko gauza pila bat, eta zutaz aparteko gauza pila bat ere bai. Hor agertzen denaz gain jarriko zenduke beste zerbait zure Wikipedian? Zerbait falta da? Ez dakit.
Gauza asko, seguro. Nahiko gauza faltako dira, baina... Baina, bueno, Ezagik, gainetik ondo. ezagutzeko nahikoa. Hori da. Bale, pixka bat aurrera egingo dugu bixi, ja zure ibilbideaz eta hitz egin dugu, guk ezagutzen zaitugu batez ere zinematik, guk geuk, iratin luxa zinen, horregatik zatoz luxuari buruz zitera. Horrela izan behar zen. Txiste hau hagen eukan espaldi. Ja. Googleen idazten duzu Elena Uriz, eta Wikipediaren ondoren agertzen den lehenengo gauza da, elkarrizketa bat, jartzen duena, Diario de Navarrakoa. Izenburua titularra da. Elena Uriz, filmazioetako iruindar amona gaztea. Hori zara? Zer da gaztea izatea, hori izango zen galdera. Hori da galdera. Nik ezak ni 80 urte ditut. Orduan, adinez nahiz gaztea. Gaztea baldin bada biziri sentitzea, gaztea naiz. Filmazioetan bazara? Hori, iruindar amona gaztea ezakit. Zuk alaitzen dituzu filmazioak eta pegatzen dizu apur bat. Pegatzen dizu pixka bat, ambientetxoa jartzeak. Bai. Vale, bestea deskubritu ia parte hau edukatzeko, webgune bat ere badaukazula, onena, elenauriz.com. Eta hor... Ni baino gehiago dakizu. Eta horra gertzen dira Ez dut zuri uste, buruzko gauza batzuk, hori Atarrabiako koroan abesten duzula, dantza egiten duzula, dago esaldi bat... Barkatu dantzarena bakarrik episodio bat izan zen, Bueno, baina egiten duzu. Egin zuen. Ez du jarraitu egiten. Bada ezpada ez dugu musika jarriko, dantza bukatzen Hori dugu. beste, bai. Igual jarriko dugu. Igual gero jarriko dugu. Ez. Hor, esaldi badago zure webunean dioena. Jubilatu nintzenetik nire afizioak lantzen aritzen naiz. Koro batean abesten dut, eta zinema antzerkia eta dantza ikusten eta egiten ditut. Bai. Hau pixka bat, gaurko gaiarekin eta lotuta pixka bat horra sartzen hasteko. Luxua da zuretzat, gauza hauek egin ahal izatea, horrela bizi ahal izatea. Ni erabiliko nuke nitze izango zen privilegiatua. Hori da privilegio. Privilegiatua sentitzen zara. Privilegiatua sentitzen naiz, bai. Egiten duelako, aukera duelako egiteko gustokoa ditudan gauzak. Eta hori privilegio, lujo da. Bai. Horretan pasatzen duzu orentxe bertan zure eguneroko bizitza. Zertan aritzen zara? Bueno, beste bizaletasun ere, Badituzu horra gertzen ez direnak. Bueno, ezakitagian, bai. Bai, agertzen dira, jartzen zuen webunean, igeri egiten duzula eta bizikletan ibiltzen zarela ere, bai. Eta falta da horreindi beste bat. Zein? Nire txondoan badaukat baratza. Hala. Eta baratzan ibiltzea, lan egitea, gusten zait izugarri. Eta gainera, baratzen egotea da, keskatuan nagoenean edo minduta ezaki zergatik edo rollo txar batean malibanago, baratzera joan, hor jorratzen egon belar txarrak entzen, eta hori buruti joaten zait. Bai, ez buruko belar txarrak ere kentzen dituz. Hori da. Bai. Igeri egiten ari naizenean antzeko parezidu ere, pasatzen zait. Hori zuk ere egiten duzu, ez? Bai. Estinara joatzen zara zu ere, izan? Bizikletan gainera. Bizikletan zu ere? nire Pertsona bezala. bera zarete? Bai. Eta bizikletari biltzea, pues beste ezakit, askatasuna ematen digun, ez da? Bai. Bizikleta oso ondo dago, ze gutxiago nekatzen zara eta azkarrago joaten zara. Bueno, gutxiago negatua, Bueno, elektrika, ni bai. elektrika erosi nuelako duela. Alere, Luxua! pedaleatu behar da. Bizikleta ez da bil bakarrik. Ez da bil bakarrik, eman behar zaio. Arrazoia. Baina Eta gutxiago. aldapa gora joaten zarenean, eman Eman behar behar zaio. zaio. Eman behar zaio. Ez dugu katzen hori. Ez dugu borrokatu, ez dugu egingoa ez da karrera bat zure kontra bizikletan. 5.000 kilometro egin ditut ja. Guk inoiz, inola ez ditugu egin. Nirearekin. Wow. Asi. 5.000 kilometro. Lau urtetan. 5 urtetan. 5 urtetan. Joder. 1000 kilometro urteko, Bai, ongi dago. bai. Media egoki bat, lauro gehiagotarekin. Hori bai laguntzarekin. Nik enuke egiko, Nik ere ez. laguntzarekin. 5.000 kilometro zen bada, hemendik nora iristen zara 5.000 kilometro? Lasarte. Horretik nik ez Bost dakizkit aldiz kilometro. kadizeraino.
Bai, zea. Nik uste duen hemendik Iruñ. Ez, karo. Hemendik Iruñera Ez 90 kilometroi buruz. Ba hori, hemendik Adizera 5 aldiz. Kadizera 5 aldiz. Claro. Tita, 1000 kilometro da hemendik Adizera. Bueno, gutxi gara bera, Ba, urtean viajetxo bat Kadizera. Hori da. Gero, abioia mueldetu. Eta bizikleta ez zaizu apurtu hainbeste kilometroan? Hemendik ez. Joder. Zaintzen dut. Hombre, eskerrak. Baitu, datu honekin, igual pasatuko gara. Galderetara. Galdera errandoma. Bueno, orduan, lehen ere komentatu dizu, orain egingo ditugu galdera batzuk orokorrak ez daukatenak zentzu handiegirik bizitzarekin, baina bueno, beti balio digute. Orduan, lehenengo eta baina esan behar dugu, asko esan ditugu ja da, nire ustez, baina zure bizitzako datu bat. Datu random bat. Zure bizitzakoa. Lotxatia nintzela. Zinela, noski. Ja. Noiz arte? Egi borobila. Irakaskuntza sartu nintzenean, ni gurasoen aurrean hitz egin behar nuenean oso gaizki pasatzen nuen. Baina igual horren esker, pizkanaka, joan nintzen eskatzen. Baina kostatzen zizedan pila bat, hitz egitea, nire gauza kontatzea, adibidez, kuadrilla mailan, Bai, nire barruko gauzak eta kontatzea, hitz egiten nuen oso gutxi. Orain konpentsatzen nahi naiz. Eta begira non bukatu duzun. Konpentsatzen. Orain 500 kilometro hitz, oza. 5.000. Gu pentsatu dugu beste bat, bueno, zu kontatu diguztu, baina bagenekien begiratu dugulako, eta da, 80 urte bai, baina Instagrama ere bai. Bai. Egin zizutela. Eta erabiltzen duzula ordutik. Bueno, a ver, neguan egin nuen antzelan bat, eta bertan bat zeuden bi mutil gazte, 16 eta 18 urtekoak edo, haiekin, bueno, asko hitz egin nuen, oso ondo eramaten genuen elkar, eta orduan haiek esan ziaten, jo, Elena, tu tienes que estar en Instagram. Eta ni saretan eta hori, ez nuen gustoko. Ezken esan nien, pues, si queréis, me metéis, yo no sé. Eta orduan egin zidatu, pues egin behar dena, horregoteko. Eta esan zidaten, nigo behar nituela argazkiak. Así que, egun batean, jarri nintzen ikusten, nire albunetan eta argazki politak, eta klak, segidan zen basartu nituen. Gero haiek esan ziaten ez, Elena, tantaka, egin behar zenuen gaur bat, urrengo astean beste bat, eta ezagizer. Ez, ongi. Osondo. Esari. Beste bat, nik esango dut, Vale. egin zenuela pelikula bat Wes Andersonekin, edo esaten bezala, ezta? Bai. Nola izan du? Nintzen. Asteroid City. Wow, inglesez? Bai, baina nik ez nuen hitz egiten. Bai. Bueno, egin zenuen ez dakitzen bagarren mendeko euskara baita ere beste bat. Bueno, bai, baina utzi esaten Wes Anderson pelikula horretan, zerratu nintzela bizirik, berarekin. Mala hostia. Berarekin, sistemarekin, jerarkiarekin, diruarekin, hor diru pila bat, baina hemen Amerikarrak ez garenok, eta ezin duzu ez da pisik egin, haiek egite duten tokian, eta eszena bat grabatu eta esaten ziguten, pasad por aquí, eta besteak pasad por aquí, eta Tom Hanks ondoan egon, baina debekatua neukan begiratzea, eta la Scarlett no sé qué... Bueno, es que izenekin oso txarra naiz. Aquí jende oso importante. Hori. Scarlett Johansson. Pues nada, o sea... Hola da, no? Bi mundo. Oso ongi ordaindu ninduten, baina gaiztoak. Aserraturazi. Izugarri. Luxua. Zuk badaukazu datu randomik? Bai, bueno, egia da, izango zarela euskal aktore bakarrenetarikoa. Guk dakigunez.
Etzarena goen kablen agertu? Ala agertu zara? Agertu ez da ikusi ere ez. Zertarako, total, hain luzea, que txapa. Naiz oso telebista zalea. Obeto bizikleta eta hortua. Eta... Ja, txarrena da, bueno, egunean zehar gauza asko egiten dudan, ez izango da horregatik. Ja, gabean, igual ni pizten du telebista, pues, 10:00 terrietan, eta lokartzen naiz berehala. Oso ondo da. Hombre, es que 5.000 kilometro bizikletan egin eta gero, ba, normal. Egun batean ez dut egiten 5.000, Espero dut, Elena, espero dut. No, egia da, ez du telebista asko ikusten. Ongi. Oso ondo. Bueno, ba, jazta, ez? Bai, urrengoa. Zein urtaro zara, Elena, zure ustez? Pues ez dakit. Udazkena edo eguberriko. Udaberria. Udaberria, negua. No, udaberria. Udaberria. Nire ustez udaberria gehiago. Udaberria ere bai, Nire ustez bi parteak edukiko dituzu. Ez dakit. Bai, ados. Eta gero, horoskopoko zein zara? Tauro, predestinatua. Hemen, aipatuko dugu, zuk sartzen baduzu, Elena Uriz interneten, ateratzen zaizula bere jaioteguna, dela urtarriaren bata. Mereziko luke, bai, delako urtearen erregina. Da Tauro, ez da maiatzako hogei. Maiatza hogeikoa. Orduan ez fidatu beti internetekin. Gu fidatu gara eta akatsagen dugu. Tauro, pegatzen dizu. Edurne bezala. Vale. Bai. Beste galdera bat. Inoiz kontsumitu edo egin edo eduki duzuen eliteko luxu bat. Nik behin janduen ostra bat. Nik ere baita etzaidan gustatu. Neri ez hainbeste. Da itxaso egi bezala. Itxasoa jatea, ke asko. Metafora bezala, bueno. Ondo, baina ez dago hain, bueno, ez dakit. Ni jarri dut, oiana gu montatu ginela Venezian gondola batean. Amonarekin. Luxua hori ere. Luxua. Zuek? Bueno, nire luxu izan da nire bideiatzeko modua. Bete kamioneta zibili naiz, eta adibidez Marrokosera egin genuen bideia, luxu bat izan zen. Kamionetan? Kamionetaz. Eta itxaso? A ber, ferriak, maitia? Anda, txikito! Ez dauka kamioneta egalari bat. Vale, El duzirena da, eta zazuten orain nigeri joango gara. Vale, flipatu dut, osea... Es que alko da vuelta eman, bestaldetik, pentsatu dut hori gintzuela. Baina beti ere pasatu behar. Bueno, bai, itxoin. A ber, eske nik ez dakit zer. Munduari vuelta osoa eman eta gero, bai. Ez jakin bat naiz, barkatu. Jarraitu aurrera. Niri apuntatu didate hemen, anerrek da izak, ez dakit niretzako den luxua edo gure etxe jabeentzat, baina Donostian bizitzea. Vale. Orain, 3 aukera. Aukeratu behar da derrigorrez bat. Zer nahiago? Zure bizilaguna, parez kon parez, izatea, dultzainero esperto bat, biolin ikasle bat, edo trikitixa ikasle bat. Etxatik joatea, Nik trikitixa ikaslea. Es que dultzaina insoportable. Nik biolin ikaslea nahiago dut, bai. Biolina gaizki jota oso ezki sonatzen du. Tripas de gato. Ja, baina trikitixa hor... Igual ni zurekin bat egiten du. Ez que denak dira txarrak, A ber, eta gaina dultzaineroak badaki jotzen, ez? Bai. Claro, baina... Baina eske ondo jota ere... Ja. Bueno, sin más. Nik igual biolina baitere. Nahiago dut gorra izan. Vale. Kontsumituko edo, bueno, izango ez zenuketen luxu bat. Ba, nik asko, bitxiak eta horrelako gauzak... Nik bitxiak segun zer... A ber, bitxiak, baina berdin zaitzatea plastikozkoa edo diamante. Nukero, gastatuko diru horretan. Nik egia esan... Baina merkea balitz ere, adibidez nik Dubaira bidaia bat, aspergarri izango da.
Osa, ze egiten duzu, espertu. Ni gauza asko, Kabiarra, ze itxusiak, ematen du kanikak jaten ari zaren. Osa, ez du joan inoiz. Baina ez, baina hori da pobrea garelako. ematen dute kanika batzuk. Ez dakit, kabiar bat. Ez dakit, como nik enituzken nahi auki ez dakit zenbat etxe. Espekulatzeko ez da ere, ez dakit. Bale, igual galdera txarra zen. Bueno, Ez dakit. Bai, batez ere gauza asko ez ditugulako nahi, ez? Bai. beste galdera bat egingo dugu. Hau erantzut dezakeguna. Zein da zuen ustez munduko fruta honena? Nik hau lenguan beste podcast bat entzun nuen. Platanoa, formatuz eta dena, dator envoltorio batekin. Bai, Baina mandarina ere platanoa bai. jaten aspertzen zara. Lo he dicho. Platanoa da basikoa beti ondo Platanoaren dator. textura da askerosoa. Beti ondo dator Neri platano bat. gustatzen zait. Gustatzen zait, baina honena. Jan behar dut beti hori tartean. Platanoa! Claro, Nola? ni Aplastatzen duzu. posgerrakoa naiz, eta hori izan zen askotan berendatzeko, askotan ez. Momento berezietan berendatzeko ematen zigutena. Platanoa Eta ogitartean. orduan hori tartean jaten. Baina ez duzu jan inoiz tostada baten beste zerbait, ba igual, kakauete krema eta gero platanoa gainetik. Nik ez. Superna dago. Dena den niretzako laranja onena. Niretzako ere bai. Baina ados nago. usaina, Ona. eskuak nola uzten dizkizun. Hombre, txiko baduzu garbitzeko ura. Ja, baina zuritzeko mandarina bat asko A zerrazagoa da, ber. naranja bat baino. Basikoetan, esango dugu sagarra ondo dagoela. Sagarra Ez ez duzulako, de ez basika. dizulako azalak endu behar, ona dagoen ondo dagoelako sagar motasko Denbora daudelako. guztian bera, Baina gauza nire bera da favoritoa sagarra. da, eta platanoa baita ere, metia. Fruta guztiak dira denbora guztian zapore, janari guztiak dira denbora guztian zapore Sagarra da iguala. luzea. Nire favoritoa da piña. Ez du jaten. Bale, balio dit ere bai. Nerea ala ere naranja. Ados nago, Ni Naranja oso ere. fruta zalea naiz jaten dut asko. Eta askotan denetarik. Baina laranja bezala... Gero dago, gereziak superkukiak dira. Que mona. Baina dira Ke- laxanteak. Kukeak, luso. Ja, bai. Orain garen gaude, baina... Baina monísimas. Ze politakor. Oi, Bueno, zintzilik. pasatuko gara fruten galdera sakon honetatik. Boligrafo urdina edo beltza? Beltza. Beltza. Nik urdina. Berdin zait. Berdea ere. Morea. Bai, ze hezkuntza baina positiboa, berdea. Bueno, igeri egitea gustatzen zaizulako. Igerilekuan edo ondartzan? Igerilekuan. Nik ere igerilekuan ze ondartzan ez dakit igeri egitea. Ni Ni ondartzen egote guztien zait, ba, lagunen artean edo nire bilobekin joaten banaiz, eta olatua balima daude are gehiago, saltatzen, jolasten eta horrela egoteko. Baina igeri egiteko, piztira. Eske niri igeri egiteagatik ez zait gustatzen. Baina ondartza dibertsio bat iruditzen Ja, zait. baina Olatua, ari gara jetxigo. Ari gara igeri Hori. egitea Ja, zen. baina igeri eske ez dute egiten ez baten ez beste. Orduan ez erantzun. Badakizu? Bai, badakit. Naiz kostakoa. Aupa zarautz, onena, aupa zautza. Hombre, izan nintzen, Zarauzko igeriketa klubean iritsi nintzen dortokara. Ez dakigu horrek zer esan nahi. Daude mailak. Ola garrora iritsi nintzen. Bueno, aner gualtzaigu. Eta azken galdera. Eguneko menuan, aukera jartzen dutenean, kafea edo postrea, ez kafea eta postrea, aukera dagoenean, prezio berdinera, kafea edo postrea, zer aukeratzen duzue? Ni kafea. Nik 100% postrea. Nik ere postea, bai, garestiagoa da eta berdina balio badu. Nire problema da, ez naizela gozozalea. Ah. Orduan, azten direnean, flan de arroz con Dakit leche, zer, dakit. natillas de no sé qué, tarta de no sé cuántos. Eta Baina, esaten Elena. dut nik, eta fruta? Baina, laranja bat eskainiko balizute? Bai, orduan hartuko nuke laranja, seguro. Vale, bueno. Bai, jazta, laranja munduko fruta honena, erabakita gelditzen da, Elenak izan badu, danok hau desego mergara, derrigorrez. Venga, naranja. Bueno, orduan, luxura bueltatuz, horrela, Bai. zer gertatu izan ez balitzu ez zela denbora honetan. Esan duzu privilegio bat dela zuretzat,
luxu bat deituko diogu, baina bueno, privilegioa gustoko duzuna eginez bizializatea zure kasuan. Eta bueno, nik uste dut guztiontzat dela hori privilegio bat eta luxu bat, ez? Nahi dugun hori egin ahal izatea. Baina luxura joan da zuzenkiago, zerekin lotzen duzue zuek luxua edo luxua esaten dizuedanean, zer da burura etortzen zaizuena, ze kontzepturekin lotzen duzuen? Osa nahi dut, nik adibidez nire buruan urrea, terciopelo, horrelako gauzak. Arribitxiak, ez? Daude. Ni denbora libre izateari. Bai, eske hori oso importantea. Nik luxua horrela kontzeptu bezala lotzen dut kapritxoarekin, daulako kontzeptuekin. Eske lotuta daude, Avariziarekin pixka bat, zaita avarizia esaten den, baina horrela gehiegikeria nahi bat bezala. Osa, hori etortzen zait burura luxua entzuna. Bai, ez, nik hasieran eman duan definizioa ustot Wikipediakoa edo zela, eta hori zen. Bai, edo estegikoa izango da. Beharrezkoak ez diren gauza garestien multzoa. Ez, como a priori beharrez duzuna, baina askotan lotzen dela gauza materialik, baina nia dos nagoelenarekin berez denbora da daukagun baliabide preziatuena. Torriko da hori gero, badaukatela hemen gidoian nik. Hombre, que me pilláis. Bueno, Wikipedian, haren arabera, nire informazio itor nagusia dena, luxua da, beharrezko prestazio ez gainera, ezaugarri bereziak eta apartak dituzten ondasun, produktu eta zerbitzuen multzoa. Oroar, desiragarriak direnak, alegarra ditugunak, eta prezio altua dituztenak, kasualitatea. Luxuzko kontsumo eta bizimodua moralki egokia den gai eztabaidatua da. Ez da. Aizu, Oiana, utzi bukatzen? Wikipedia da Oiana. Batzuen ustez, bizetarekin, luxua ongi egiten diren produktuak eta zerbitzuak diren bitartean, beste batzuentzat, guretzat, nabarmenkeria eta apaltasun bertutearen aurkako joera da. Oso luzea, eta total, Ezerrez esateko. bakarrik ikuspegi materialetik ikusia dago hori. Era bat. Orduan, niretzako luzua dena hori ez dago. Egia da. Era bat. Orduan. Luxua da, gauza materialetara joan gabe, oinarrizko beharretatik haratago dauden gauzak izatea, ez? Osa, izan nahi dut. Ez da oinarrizko behar bat, ez dakizen bat, denbora libre izatea, oinarrizko beharra, ez da oinarrizko behar bat, urrea izatea, nahi duzun beste janari izatea, ez? Osa, oinarrizko beharrak, bueno, zalantzagarria zer den oinarrizko behar bat, ere bai. Baina, bueno, hori, osa, luxua zer den jakiteak ekartzen du oinarrizko beharra zer den definitzeak, ere bai. Bai, kontrakotasun batean defini daitezke, ez? Osea, adibidez, zuk aipatu zulen Elena, ez? Zuretzako kamionetan bidaiatzea izan dela luxu bat zure bizitzan, evidentemente alko zinateke denbora guztian Iruñean bizi eta ez bidaiatu, osea, bizi oinarri bizitzeko beharrezkoak diren gauza minimoetara joaten bagara, baina luxu hori eduki duzu eta luxu hori ez da beharrezkoa den zerbait. Orain, gauza batzuk dira, osea, uste dut luxuen artean ere badagoela kategorizazio bat, ez dela gauza bera, abioian 1.000 euro pagatuta joatea ez dakit nora, edo joatea zure kamionetan, ez? Bai, esa hori da, esa. Bueno. Zergatik iruditzen zaizkigun privilegioak edo luxuak guk egin nahi ditugun gauzak egitea, ez? Zergatik den guretzat oinarrizkoa den zerbait. A ber, eta gero zer nahi dugu, ne? Osa, hori ere super berplanteat. Osa, esan nahi dut, ematen du como super favorra bezala da, en plan, bai, nahi dugu, nahi egin behar dugu, bueno, segun zer nahi duzun. Osa... Hombre, claro. Ni dena den itzultzen naiz nire planoa Oso da, ondo, eta beti. nire planoa da, adibidez, lagun asko izatea, maitatua sentitzea, hori niretzako luxuerik handiena. Bai. Jende gutxi igual esan dezake oso maitatua sentitzen dela, lagun pila bat duela. Hori lujo bat da. Bai. Bai.
Eta, nik ezakit. Eta denbora, aipatu. Hori da, lehen aipatzen ari ginena, denbora eta gehien bat gaur egungo joera, gizarte kapitalista daukan joera azeleratuan badela nahiko lujo denbora librea izatea, zuk esan duzun bezala, edo denbora izatea nahi dugun hori egin ahal izateko. Eta hor daukat zuretzeko galdera bat Elena, aber zer iruditzen zaizune, baina, claro, jende guztia komentatzen du. Jubilatzen zarenean, daukazula benetan denbora librea, nahi duzun hori egiteko, eta zuk jubilatu zinenean, egin dituzu, pelikulak, antzerkiak, eta orduan esan daiteke, jendearentzako momentu lasai batean, edo denbora hartu, jendeen gehienak denbora hartzen duen momentu batean, zuk erabaki duzula beste gauza batzuk ere egitea. Badirudi kontra esan bat dela. Bai. Ni lehenengo gunean, goizeko maiketan Gaztelu plazan, Iruñan Gazteluko plazan, aurkitu nuenean ere burua esan nuen hau lujo. Nera malako, 50 ez dakizen bat urte, ordu horretan, lanean egon. Eta niretzat erlojurik gabe, nik endo nuen erlojua, jubilatu nintzen egunean. Erlojurik gabe egotea, eta hori, goiz erdian Gaztelu plazan egotea, hori izan zen niretzat increíble. Claro, segun nolakoa zaren edo temperamento edo zer nahiak edo zer, nik ez dut nire burua ikusten naiz eta denbora libre asko izan eta irakurle amorratua izan ere, nik ez dut nire burua ikusten sofa batean edo besaulki batean irakurtzen. Egon, ez hori, edo jendearekin ez egoten. Ni jendea behar dut. Jendeak niri laguntza ematen dit eta poza ematen dit. Orduan, karo, denbora libre asko, baina orduan aukeratu nituen, gustoka nituen ekintzak. Eta bai esaten diatela, Elena, pues no estás estresada. Digo, es que a mí lo que me gusta no me estresa. Vale. O sea, nekatua, igual sentitzen naiz, zarra naizelako, baina aurrera. Vale. Vale. Eta luxuarekin amaitzeko, claro, esan dugu, luxua dela nolabait gehiengoarentzat lorrezina den hori, ez? Edo, izatea arraroa den zerbait. Orduan, claro, luxuzkoa den gauza bat normalizatzen denean, alegia, luxua demokratizatzen denean, ja ez da luxua. Ez? Eta hor, komentatzen genuen erreketa biok pixka bat angulen adibidea. Nola? Hau igagien da kontrakoa, ez? Baina garai batean angulak zirela langileen janaria, gure amonak kontatzen du, berak behin afari bat izan zuela jende pila batekin, eta angula pila bat zeudela afaltzeko, eta berari hainbesteko nazka ematen ziotela angulek, arrautza prejitu bat afaldu zuela. Hori beti kontatzen du gure amonak. Eta, klaro, gaur egun kontrakoa da, ez? Eta berdina gertatzen da alderantziz. Luxuzkoa denean, ez dakit, jende baten, ez dakit, ulertu da, no? Bai, sin más, nik uste hornek daukala luxuaren kontzeptuaren ulertze bat testu inguraren araberakoa, alegia, luxuzko artikuluak eta luxuzko gauzak ez dira luxuzko beraien baitan. Bai, adibide bat da hegazkinean bidaiatzearena. Ez, garai batean bazen luxu bat edo oso jende konkretuak egin zezaken zerbait, eta gaur egun existitzen dira mota guztietako aerolineak, eta bada demokratizatuen zerbait, eta joan zaitezkela 20 euroan Mallorcara, oso problematikoa da ez joan Mallorcara oporretan, eta Donostira ere ez etorri, baina nahi dut, bada demokratizatu den luxu bat, ez? Kasu adibide bat ematearren. Bai, eta hori, badirudiela luxuzko gauzak luxuzko direla, eta luxuzko direla betirako, eta ez luxuzko gauzak luxu dira, edo gutxi daudelako, edo seguruenik eskura gaiztu zaizkiolako jende pila bati, debekatu direlako, ezinezkotu direlako jende pila batentzat. Alegia, hori, gauza batzuk, luxuak luxu dira,
bakarrik batzuen eskuetan Bai, daudelako. eta norren Hori. gu eta zertaz ari garen Claro, demokratizatzen dela zerbait ere. Claro. Gu europarra garela eta txuria garela eta esan nahi dut guretzat gauza ez pila dela luxua ez dakit poltsiko handeneia eramatea, baina jende De hecho, batentzako guretzat da normala eta zapaltzailea incluso. Zapaltzailea incluso zentzu Baina- eta bada, Bai, baina jende batentzat deneia izatea bera luxua da, egunero janal izatea jende batentzat luxua da. Ura etxera iristea. Hori Ura komentatzen etxera genuen iristea. atzo. Etxe bizitza bat edukitzea. Etxe bizitza duin bat izatea, ez? Osea, hori, luxua... Pixka bat ulertzeko luxu bat hori, testu inguruaren araberakoa Bai. dela era. Bai, edo ez dakit, Bai. kaletik lasai joan alizatea, boterea izatea, bilera batean zuk daukazun iritzea eman alizateko epaitua izango zarela jakin gabe, Bai. ez dakit, joan alizatea telebistara mongolioarena egiteara zure ideologia nazkagarriarekin, ez? Ui, zergatik esan Nora Zara ba, serre egongo. Nora eramaten gaitu. Ai, ama. Ea ba, venga, jolastera. Orduan, hau egin da jolastera pasako gara, ez da, tita? Vale, jolasma pentsatu dugu, Aizak eta biok prestatu dugu, izena duena jolasak luxuzko enpresa edo anerreta izea. Básicamente, aipatuko ditugu, Elena, aterako zer egiten ditugu dugun? luxuzko produktu batzuk, aipatuko ditugu, izan daitezkeenak errealak, edo aizeaketanik asmatuak, alegia. Benetan, luxuzko enpresa batek sortu eta merkaturatu dituenak prezio galaktikoetan, Luxuzkoetan, esango dugu. edo guk inventatu ditugunak izan zitezkeenak, baina ez direnak existitu inoiz. Adibidez, honen adibide bezala, Edo existitu edo ez dakigu existitzen edo ez direla, dakigu porque, eta ari claro. gara gu ideiak ematen. Adibidez, atera zuen Gwyneth Paltrow, ez dakidala norden, baina famosa bat, Nik ere niri ez sonatzen dit dakit. izenak. Da, bai, da, punto jarri ezak ez du igual argazkia, atera zuen Kandela. kandela bat, bere vaginaren usainarekin. Eta jendea pagatzen zuen 15.000 euro Ke asco. kandela bat erosteagatik, eta tipa honek diru pila bat irabazi honi esker, ze jartzen du kandelan, a ber? This smells like my vagina. Honek nire aluak bezala usaintzen du. Alua ez, Vagina. Vagina, barkatu. Orduan, A ber, bat, hemen. hau da dago. reala, baina hau da Firatzen adibide bat. zara, benetan Hori dela da. bere usaina, ni de palo. bueno, 15.000 gauza euro, pila bat. Orduan, Kas, bizikleta Hau da- elektrikoa, 15.000 euro, baina gutxiago da. hau da adibide bat, bai? Orduan, askoz gutxiago. Horrelakoak izango dira gure proposamenak. A ber, ba. Vale? Beraz, zu hasiko zara edo ni Ea. hasiko naiz. Zu. Vale. Ez que nire oso xerra dira. Lehenengo adibidea. Asmatu behar duzue, zuk ere ez dakizu nire, eta nik ez dakizu zurea izea. Asmatu behar Zenbat duzue, daude? benetan launa ekarri ditugu. Baina Vale. Tita. ez da bitabi, osa da... Vale. Txoripana, Bai? barruan kabiarra. Da, ogia eta txorizoa barruan. Ah, Osea, txoripana, ogitxoan vale. bollo bezala eta barruan Vale, bai. zerekin. Txoripana, barruan kabiarrarekin. Gezurra. Existitzen da edo ez da? Nire ustez, Gezurra. existitzen da. Gezurra da. Ez da existitzen, nik inventatu dut, baina izu nahi duenaren zat, Ez du ez pegatzen. dago argazkirik puntos, ez da okindegi existitzen. guztietan salgai. Laster okindegi Osea, guztietan. egia esan ez du asko pegatzen. Ez du zaporeak. pegatzen, Bueno, baina ez eske du txoripanak jankabiarra, ere pero... ez da izin pegatzen. Goxua Ogi eta txorizoa gana ez du Ja, pegatuko, bai, Aner. bai, bai, Ez da pegatzen. txori banana. Hombre, hori eta txistorra. Hombre, Bai, eta bai, ogi bai. eta platanoak pegatzen badu. Hori da. Bai, hori da. Eta txorixoak eta txokolateak pegatzen baldin badu. Nire lagun bate jaten du. Hombre, beti, supergoxoa txorizo da. txokolate. Taloa. Izu. Bueno, Aurrera. daukat, bat, irakurri nuela. Ui, Joder, tia! Asmatzen ari da irakurri duela, zuen irakurri. Gezurra. dagoela, tipo bat, saltzen dituela. Saltzen duena bere jatetxean, aragia. Demagun, 700 euro balio dituen txuleta bat. Baina jartzen omen du urrez inguratuta. Pan de oro edo papel de oro. Ez, baina rollo kilate asko duen urreak ez duela alimentatzen, eta kobratzen dizkizu 2.000 euro. Egia da edo ez? Egia, fijo. Hombre, izan, ja, esan duzu. Gezurra. Elena! Igual trampa egin dute lo de irakurri dute. Egia da. A ber, zer da? Egia da. Bigarrena.
Increíble. Egia da, Qué fuerte. Egia da, Ta joaten dira rollo famatuak, osea, urrea jatera. Claro, gero A ver. jateko kendu behar diozu, Ez urrea, jaten dute urrea. Txola, Baita Bai, gero bai. kaka, no sake asko. Gero, esateko, gero, beraien kaka salduko dute eta urrezkoa. Claro. 15.000 euro, claro. Claro. Urre asko jatea toksikoa da, ekipo. Edurnez karatek Historiak dio. egia da, badago adibideak, bai. Vale, Ke pena. apurtutako zapatila zikinak. Saltzea. Saltzen ditu enpresa, luxuzko enpresa batek, apurtutako Egia. zapatila zikinak. Fijo, Egia. a ber, egiten zituzten eraztunak eta bridekin, osea, hori fijo. A ber, Edurner, punto nere lehengoa, Ai, ama. Balenciagaren Bai, zapatila batzuk, zenbat balio dutela esango zenukete? asko. Ni behin ikusi nuen bolso bat, emakumenezkoentzako, zapatillas egindako, eta balio zuela, ez dakit 1.000 euro, bolsatxo txiki bat. Honek balio du 1.850 euro zapatapare honek. Pues ala. Pues ala. Pues nik antzekoa dauzkat jantzita, nahi. Etxean baditute, horrelakoak egiteko. Nahi badituzue, erosi guri, Vale, gero. Ba omen dago, katxarro bat, bakarrik lo egin nahi ez duen jendearen zat, lo egin dezan beste pertsona batekin. Ta dira, rollo, zu jartzen duzu gauza bat zure oean, ta da, rollo, berotzen dizu oea, ematen dizu rollo konpainia, amodioare. eta gainera urrengo goizean egiten du oea. Hori ez da. Vale. Bukaerako horrek endu dio dena, Da, da, bestela zen da, pelutxe bat. da. Hombre, Bestela bazegoen. zein goizu oeak, bitxo batek. Robot batek, Ez dut uste, gezurra. se llama novio, horrek. baina pelutxak No me eta pasa. osea, existitzen Claro, dira, baina pelutxak oea bai. egitearena hor galdu duzu dena. Gezurra, ez da? Bai. Vale, nik, Nire uste sinesgarria zen, hamster batentzako, hamster bat, akuri batentzako, ez dakit, armadura bat. Egia. Egia do gezurra. Armadura bat, armadura. Nire ustez egia da. Bere, Hamster bere batena. jabea sariko, ez? Esango idazu, Egia do gezurra. Da gezurra. Egia, Nire ustez egia da. Egia, jarri argazkia, bigarrena. Guau. Agizia, jo. Mesedez. Hamster batentzako, akuri batentzako armadura bat. Osa, Mesedez. armadura, gazteluetako armadura horietakoa. Zenbat uste duzu balio duela? 20.000 euro. 24.300. Bai, zera! Jendeak pagatu du. Mierda hori? Aiz, a ber, Bere dago hamster hori? salga, igual ez du inorko Ez zen norbait erosi fijo, Igual, Oiana. subasta batean ja atera da. Oiana, norbait fijo erosi duela. 24.300 euro, bueno, dolar igual. Nirea, vale. Vale, ba omen daude biberoi batzuk, baina rollo, berotzen direnak eta daukatena, oza, rollo, imitatzen dutenak oso ondo bular bat. Vale? Bai, Hori. pues bai, egia. Egongo dira. Nire Egia. ustez, kostatu zaionagatik azaltzea, gezurra da. Egongo dira. Biberoiak Ze ondo. titi... Baina imitatzen duena, Ez da egia. Ze imitatzen du. Egia da. Pues rollo, como berotasun hori, no sé qué, libratzeko ama titia ematetikumeari. Eitu mea jango du biberoia normala ere lasai, baina bueno. Egongo A da. ber, esan, eran. Ez, asmatu dut. Egongo da ala ere. Egon daiteke errat. Asmatu, baina ez du bilatu, baina egongo da zerbait, de amatxo pijena. Ba, Bueno, edo lasai bizen nahi duten jendea. bai. Azkena, nirea, urrez egindako txaparro bat, traje baino bat. Traje baino bat urrez egindakoa. Claro, ez du flotatzen urreak, osa, ondoratzen zara. Ez da egia. Ez da egia. Ez da egia. Nola egingo dute urrez? Ba, ez da egia, baina superidea hona da, aberatsak hiltzeko. Ez da egia, baina kriston idea da. Ez da idea. Eta existitzen da gutxiren txaparro bat ezin dena busti, ze tela dauka ezin dena busti. Hori bai existitzen da, baina urrezkoa ez. eske baino jantzeak ez dira bakarri bainatzeko, dira ondartzan Erakusteko, txuleatzeko bai. ere bai. Claro. Bueno, Vale, oso idea ona. eta nire azkena da pulsera bat, Bai. edo brazalete bat nahi baduzue, dena zelo bat. Osa, zelo. Baina hori saldu du enpresa batek... Bai, bueno, bai, osa, moda. Bai. Ez da egia. Zelo bat. Zelo bat.
Bridak existitzen dira Baina, pultsera. ez Bueno, dago jende asko badago txorua. ezin duzu saldu zelo bat 2.000 euro. Segatik ez. Nire ustez gezurra. A ver. Uy, apunto. Hor pi jarri, Bai, gero, Balenciaga. Gero Da, pijarri. Balenciagaren brazalete bat balio dituena. Beti dira Valencia. Ematen du gazta bat dagoela ondoan, eta hori bai ilusua. Argi gazta, Literal, hori ematen bai. du 2000 euro, Leroy 2000 Merlinera euro. eta ez duzula eskuan eraman nahi, eta hartu duzula hartu Total. duzula. Hori, claro. Hasi zara gauza gehiago eroste eta sartu zu bitartean hor nik hori egin Pues, dut. bai. Kanpin batean sartzen Claro. zarenean, jartzen dizutena. Pues hoxe. Bale, ondaino eta orain etorriko da gure kolaboratzaile Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrikada. Egunon, arratsaldeon. Egunon. Egunon Edurne Azkarate. Ja, zer gara, benetan zabiz. Hala. Orain bai, ez? Eman be, mesedez. Hori be. Bo, Hau, apropiazioa. Ikusten ez duenak ez du zer ulertu. Ba Claro. ikusi, batzuetan... Ba ikusi, hori da. Ez, eta txorra. Zemuz Venga. zaudete? Ondo? Primeran. Zemuz Elenarekin? Elena Oso mitxika? pozi. Oso ondo. Super rondo, super pozik. Onena, onena da. Elena. Zondo. A ber, Onena, albisteak onena. emango ditut, bale? Venga, Venga. ba. Albisteak edo ja anekdotak, porque es que albisteak egitea hemen BTN-en imposiblea da. Bueno, hau justo... Bueno, Gaurkoa. ba, beti bezala peajeak ez dira desagertu, gaizki. Pena handia da. Letra berriak ditugu, orain benetan zabiz podcasta gara. Eta platoko elementu garestiena dira. Bai? Hori, komentatu beharko deu noiz. Gukenduta. Ez. Gukenduta. Oso garestiak gara. Gero, ez dakidan ez noiz emitituko den hau, pues, Bi aste barru. ultra eskuinak gora egin du Europan. Betiko Bai, datua. Beti gertatzen da, bai. Betirako balio dituzten albisteak. Gero, nire etxe azpiko uso bat geratu zen kalkamonia bat bezala errepidean pegatuta. Ai, tia. Kamioi batek atropillatu zuelako eta kaio bat etorri zen merendatzera arratsaldeko 6 zirelako. Mesedez detailerik ez. Segi horrera. Eta lortu zuen despegatzea xafla bat zen uso hori eta eraman zuen eta Kaio batek jan zuen uso bai, bat. alboko bidegorrian jan zuen oinezko, bizikletazko eta autozko kriston jarioa zegoelarik, arratsaldeko 6 zirelako. Orduan, kaioek mundua hartuko dute eta gobernatuko gaituzte. Kaioak dira ultra eskuina. Kaioak dira ultraeskuina, Kaioak oso oso ondo, ezta dira. eskerrik asko. Niri bai gustatzen zaizkit ostrak, encanta. Bai. Ostras. Bai, Asko jan dituzu? bueno, albeste. Albeste. Eman Horretziko dizkizuten denak. Nire fruta gogokoena da gerezia, baina praktikoena nire ustez mandarina. Vale. Gertu nabil zuekin. Bai. Aizearana da EH-ko guapena, baina Elena Uriz jefena. Vale. Ba... Jefea gaude. naiz. Honena, zara, Elena, horregatik ekarri zaitugu. Bai. De hecho, Zure laguna naizelako. pues, Baina Hombre, eske eta gure lagunak dira onenak. Edurneren laguna izateko izan behar zara honena. hori da, hori Bueno, da. vale. Edurneren laguna gure laguna. Hain zuzen ere, horregatik, osea, horren arira ekarri dut nire gaurko kolaborazioa, zuzarelako Elena nire referentea, eta maite zaitu. Aizu polito. Ez que haunditan nahi dut zu Negar bezala nahi- izan. Bueno, egin negar nahi baduzu. ¿Qué más da? Que no. A Piropo bat da, A ver, hartzen a du ver. piropo bezala. Oparituko dizkizu Elena Urizek zuri marko bat. Venga, hombre, venga. A ver, kontua da, Elena dela munduko pertsona guaiena, eta orduan erreferente gisa erabiltzen dut, eta nator ikastera, eta zuek denek ere bai, zeozer ikasi Pila bat. dezazuen. Bueno, eta ekarri ditut galdera labur batzuk, eta zuk ematen diazun informazioa nik aplikatuko dut nire bizitzan betirako. Nik emango dizut, eta baina horrek ez dut Baina ez pentsatu erabili. behar, praktikoak izango dela, edo erabilgarriak, edo ez dakizan. Ez bazaitera bilgarria ez dut egingo, baina igual, de repente, filosofia... Igual aldatzen. Oso galdua balin bazaude. Igual deitzen oso telefonoz eta hitz egiten dugu. Hori da. Eta kaina bat hartzen dugu. Elena, zu gehiago zara ardo beltz zara. Bai. Egia da hori. A ber, ardo beltza, Bai? garagardo eta kafe. Vale.
Ba, eski nire lagun hori da. Gure ere, bai. Ura ere asko daten dut arratsaldetan, bai. Nire ere Arratsaldetan. Bai, baina hartzen ez dudana da alkohol txuriak, ez dakit. destilazio gogorra. Hori, alakoak ez. Bueno, segun. Gin tonic, Intoni, zuekin lasai egoteko ordu bat hitz egiten bai. vale. Baina nire lagun bat zurekin esaten dutenean, Elena, bueno, vamos a tomar un pote, Unos un gin gin tolos. toniaki, hartzen duzu denborari gabe, bukatzeko ja ari dira pensatzen, ondorengo bar batera joan berrutela. Kriston mozkorrarekin, Bai, hori da asuntoa, eta horkoa ez naiz. horkoa ez. Lasai bai. Gintonika lasai. Inton lasai. Vale. Lehenengo galdera. Zerk ematen dizu gaur egun zuri independentzia? Gauza bat aipatu badezakezu. Alarguna izateak. Wow. Te pasas de los juegos. Baina egia da, Es que pantalla pasa. egia da. Baina eski, Elena, polita da, ze hau esaten dugu guk, baina, karo, ezin dugu guk hitz egin zutaz, eta kasuk esaten baduzu, baina da, super creíble. Es que egia da. Baina es que egia da. Pues bai. Irabazi du, tío. Bukatu da. Hala, ja, acabou. Urrengo galdera, Elena. Es que ya hoy sin hobetu. Vale. A ver. Baina es que... Baina, arrazoi- nire senarrarekin oso harremana politak izan ditut, Bai. Bai. Batek ez du besteak. Batek ez du besteak entzen eta ez du inoiz Ez du kenduko. kentzen. Baina ba, zer da irakasle zinen garaitik ikasi zenuen gauza garrantzitsu bat? Bakoitzaren maila eta ritmo respetatu beharko dela. Eski berriz. Ui, zagaizkin duan. Vale, hemen neukan beste galdera bat zela, zer moduz Wes Andersonekin grabatzen, baina ja kontatu duzu. Ja kontatu duzu, fatal. Fatal. Es un impresentable. Ba, bueno, esan no. Hiru minutuak baitut. HD. Bai. Ok. Gero, beste galdera bat daukat, zenbat olio dituzu gaur egun? Bost. Olioak, Bai, hori da beste. Goizeko zazpiterrietan edo sortziak margutxitan ari naiz pensuen bati. Vale, beste galdera bat. Zein da, hau da, influencerrek edo erreferente diren horiek egiten duten gauza bat dela azaldu, zein den zure daily routine edo eguna abiatzeko rituala edo zer egiten duzun jeikitzen zarenean. Zer egiten du Elena Urizek jeiki berritan? Jeikitzen zara? Irratia pizten dut, Zer dutan eta jeiki? zazpiterrietan, sortzia lorden gutxitan edo... Madruga. Zaharra naiz. Eta Bai. zaharrok ez dugu beste ordu lo egin behar. Itxoiten nahi nez nizartzeako. Una porra. Ni 6 ordu inguru lo egiten dut. Vale. Eta horren jekitzen esenean lehenengo Konexion Mundo irratia Bai? eta gero gozaria. Gozariari ematen dio garrantzi oso handia. Zer gozaltzen duzu? Gozaltzen dut egunero fruta bat edo pare bat. Vale? Gero ogi erreta, Bai? tomatearekin eta olio virgen extra. Hori da. Eta gero Nafarroako olioa. eta baita. Bai. Eta gero kafe pare bat. Pare bat, Pare bat. Bai, bueno, Animatzeko. Undudan kafetera bada bi kafe egitekoa. Eta Orduan ni dena. zurea eta Eta, senarrarena. eta hori bai, eserita, Bai? eta oso gehieki behar banaiz joan behar delako kanpora, pues jeikiko naiz oraindik goizago, Bai? patxadas gozaltzeko. Vale. Oso Eta gero, garrantzitsua. oioak. Eta gero joak. Eta gero? Egunaren arabera. pentsatzen. Egunaren Bizikleta arabera, pixka bat. baina astean lau egunetan edo piszinara joan. Gero badaukat beste gauza bat da, koñata bat, 94 urte dituena, Vale? burua duena como las maracas de Machile, era bat galduta, eta ni naiz duen familia bakarra,
Bueno, zaintzailea. nire semeak eta ni zaindua dago, beti emakume batekin badago, 24 orduak, baina ia egunero joaten naiz berari bizitatxo bat egitera. Eta arratsalean izan da, edo ensaio, edo zinemara joan, edo baratxan egon. Garai honetan adibidez, baratxan badago lana. Claro, bai. Eta jasoko dituzu tomate goxo batzuk, ez? Gozoak. Zaritua naiz, Nafarro mailan. Zeren? Nere tomateak. Ah, bai! Andrea da dena. Bai. Ez que da De semilla propia. oso bat. De semilla propia. Bai. Osea, Vale, Danele Sarriugartek esango luke bezala, ezin zara aguantatu. De lo perfecta que eres. Es que- ezin dut soportatu pertsona honen balioa. es que... Urrezkoa da. Ala. Luxua. Ez. Beste galdera bat, hau, A ber. a A ver. zein da bizitzaren zentzua? Joder. Qué puta. Ez dakit. Egoten zaren bitartean eta gero desagertu eta punto. Egotu zaren bitartean, hori da bezala zentzua. Vale, Hori da. balio du. Balio Tatuaje bada. Ojo. Azken galderak. Zer da? Hiru aldiz, esan du azken galdera. Ez dut esan oraindik Neri azken iruditu galdera. zait, barkatu. Baliteke baiet, Segi, nik arrazoia emango Hiru izutu da. Segi ezta. txikitika. Lehenengoa, zer da amama izatearen onena edo interesgarriena? Oso zaila iruditzen zait. Ba, gauza bat. Politena izan zen, nire lehenengo biloba jaio zenean, konturatzea, semeekin denbora gutxien eukalako, estresatu nengoelako eta atera ez nuen ternura, ateratzen zizaidala, eta kompromiso gabekoa, baina esan nahi dut, ardura ezen nerea, baina sentitzen nuen ternura, bada oso polita. Osea, benetan gertatzen da hori, biloba eta amonen edo aitonen arteko konexio hori dela beste Bai, maitasun beste motakoa da. Bai. bat, ez? Aloratzen zaizu. Nik ez daki, ni ama nintzenean, 3 seme, etxetik kanpo lan egiten, eta eskondo nintzen Iruñako batekin, de Pamplona toda la vida, esan nahi du, bere ama eta arrebarekin bizi zena dena egiten ziotera. Horren, ni garai horretan nekien estres zer zen. Baina bazenekien. Ni gero estres zer zen jakin nuenean, esaten nuen, joder, hori da zu pasatu duzuna. Claro. Bastanteko estresa. Claro, eta orduan zen nolako semeekin menga tira, zaber... Claro, eta gaia bilobekin badaukazu denbora bilobekin, eta claro. beste... Luxua. Vale. Zergatik zara hain jefa? Alegia, zein da Elena Uriz izateko osagai sekretu nagusia? Jefa hitza ez dut Ez zaizu batera gustatzen. gustako. Vale, pues zergaitik zara onena, Elena. Ere ez, hori da zure balorapena, punto. Bueno, es que ni hain naiz. Zergatik zara hain makina. Magina. No. A ver, Ni konformatzen naiz, definituko zen maja. zure burua. Ni naiz maja. Maja, majísima, Ba, nola zara hain maja? Zein da Elena Uriz izateko osagai nagusia? Sekretua. Ez dakit? Ezin du esan, bestela ez da sekretua Ez ja. dakit? Vale, inore... Nik uste dut dela platanoa ogiarekin jatea. Ez zara inoiz izango Elena Uriz edurne. Osea, eraiki zure personalidadea zurekin. Elena animo. Uriz bakarra dago. Osea, izango gara, ba, hau. Nez bakarra, nik izan nuen ikasle bat, Elena Uriz. abokatu badena, Elena Uriz. Hala. Urrengo gonbidatu. Elena Uriz, gonbidatua. etorri nahi baduzu, etorri. Vale. Eta azken galdera, zer esango zenioke zure buruari txikitan, alegia, pues, Elena Uriz, 8 urteko Elena Urizi. Zer esango zenioke? Ez dakit. Zerbait, como makina. Ez hori ez. Maja. Maja. Laguna, Laguna. Ondo eramaten zara? laguna. Gustatzen zaizu? Osea, zein da zure haurtzaroko un buen recuerdo? Zer zen guaia? Zu txikia zinenean, zer zen guaia egitea? Ni erregimen badaukat 5 urte nituenean, ni banintzen kaskagorri. Abai! Jaiotzez. Abai! Bai.
Eta behin pasa zela, ni bizi naiz Iruñan, baina kanpo aldean. Orain ja ez, orain ematen du erdian nagoela, iria zabaldu delako. Claro. Eta batzuetan pasatzen zen eretxe ondotik bikote bat. Fabrika bat zutena, katalanak, zirenak biek. Eta behin, hilea horrela ukitu, que pelo tan bonito. Eta nik geratu nintzen flipando. Normala. Bueno, pues horren polita. Ez tonteria. Orain digo goratzen zara. Eta ondo, piropo ona. Bai. Ondo sartu zitzaizu. Eta igual hortik etortzen zait hile horri diodan balorapena. Kariñoa, Iruditzen zait politena. Hile gorriak. Hile gorriak ikuste ditudanean, bueno, horrela. Que pelo más bonito. Pelo más bonito. Pues mira tu. Ba, zure umetako oroitzapenarekin pasatuko gara zure umetako argazkira. Argazkia ikustera. A ber, punto, jarri umetako argazkia. Ala! Ai, ze polita. Zenolako aldaketa. Esan. Nola pasatzen diren urteak, Elena? Bai. Ez da nabaritzen kaskagorria zeinenik. Claro, zuri beltzean da. Zuri Bueno, beltzean dago. baina begira orain dudan hilea. Hortik datorre, bai, eta aurpegi bera daukazu. Sudurra berdin-berdina. Hombre, sudurra, aitaren... Bai. Nire aitaren Eta hor, sudurra zen. antzematen zaizu. Zimur bat uste dut atera zaidala. Bai, baten bat, bai. Baten bat, Zimuren bat edo bi, bai. bat, bi igual, baina gehiago Bi ez. igual. Oso ondo, eta honekin autobus hartu behar Eskerrik duzu. asko, Elena. Elena autobus ez doa Iruñara. Presa purra daukagu orduan, jazta, Denaren- amaitu da programa, ikusi argia.eusen nahi duzuen plataformetan, urrengo baten egongo gara. Bi aste Elena barru. ez, sentitzen dugu, gu bai. Bi aste barru egongo gara? Bai, azkena. Bai, azkena, ja, uda aurreko azkena. Hortaz, Gero jarraituko hoxe. dugu. Muxo hundi badeno, eskerrik asko etortzeagatik, Elena. Zuei deitzegatik. Maja, Oso pozik. maja. Guapa. Guapa, Gezurtia. Ai, ama, ala, urrengo arte. Agur denoi.